Kaixo artistak, kaixo irakasle, gaur korrikaren inguruan hitz egingo dugu. Nola landu dezakegun korrika, 23. korrika gure eskolan. Beraz, korrika bilatzailean jarrita, oso azkar aterako zaizue unitatea, web orria dinot, eta hemen duzue behitu ze koloretsu, eta 23. korrika geukitako leloa, arro herri, arro hitzarekin geratu, hor argi eta garbi dagoelako. Beraz, guri ze interesatzen zaigu, batez ere unitate didaktikoena, ezta? Orduan hortxe arroan daukazu, hori bai. Bera, klikatuta, ibilbida unitate didaktikoak hemen, ikastetxeak. Nire kasuan, ni lehenengo mailako irakaslea izan da, arro eta herri artean nago. Erronka polita izango da, hori bai, ikusten duzuenez, egitura antzeko. Orduan, agian herri klikatuko dut justu erdian dagoena delako. Berez, az gaitezen, umeekin egiteko oso aproposa da ordenean jarrita dagoelako. Zer da korrika? Hor azaltzen du zer den, umeekin landu dezakegu, eta fitxa bat daukagu deskargatzeko non umeekin gauza batzuk jar ditzakegun. Adibidez, nire umeekin gogoratu dezaket Amurrion aurreko korrikan egindakoa, eta bere zaiei gogoratzea, esatea, ea animatuko diren korrikan parte hartzera. Gero oso aproposa da, ze behin ikusita, gero, haiekin abestia ikusi, aurkezpena eta hemen ez dudana jarriko, urrengo jarduera aukera duzue. Bigarrena kanta, orduan kantaren inguruan materiala dago, hor dago kanta, guztiz gomendagarria, kanta landu daiteke, hitzak eta itzulpenak ere landu daitezke, beti klikatuta, hor agertzen da, bata edo bestea. Ze, bai? Horrengo jarduera, hirugarrena, ipuin bat dago non arro hitzarekin zer komentatzen den, pertsona batek kontatzen digu, izpilu arrogarria, gai bat jorratzen da, imaginazioa guztiz, pertsona batek kontatzen digu eta lehenengo eta behin umeek imaginatzea mesedez, imaginazioa galtzen ari garelako, eta hor, behin entzun da, umeekin galdera batzuk jorratu ditzak. Eta behin kontatuta eta guzti, urrengo aukeran gauza gehiago egongo dira. Ze ilustrazio batzuk, ipuinaren ilustrazio batzuk daudelako. Ikusten duzuenez. Urrengo jardueran lekukoa, lekukoa umeekin lantzea eta egitea, ezta? Hortxe duzue. Betiko moduan. Komuniko paperaren tutuarekin nolako zer egitea adibidez, plastikan egin ahal izateko, gero ia mezua, eta mezua arro hitzarekin erlazionatuta dago, nire buruaz arro nago, beraz aprobetsatu, mezua landu eta hor, mezuaren txantilloia daukazu, Dandana PDF-ak agertzen dira, orduan oso erreza da imprimatzeko. Gero ia ibilbidea, ea noiz hasten den, eta adibidez nire umeekin, mapa klikatuta hor ikusiko dut, Amurrio, morea dena, morea orduan zein da, Amurrio ostiralean pasatuko da, 10 pasata, gure justo bigarren saioan egon da. Aukera dagoen hori izateko, umeekin horrela ere, lan daiteke egutegia, Mignielen maiakoekin, hilabeteak, ezta? Eta hortze egutegiak, ordutegiak eta guzti. Gero ja horrekin jarduera bat dago eta esku jolasa bat, haiekin egiteko guztiz gomendagarria, bat baino gehiago agian, bat behintzate unitate honetan, eta jolastaula ere jar daiteke. Haiekin jolasteko guztiz aproposa, bere fitxekin eta guzti. Gomendatzen dizuet goitik bera irakurtzea, lantzea, denak ere egongo dira, arro herri, eta Amurrengoa artelan bat, bitu ze polita irudia, zenbat atera daitekeen hemendik, eta agian, ikusiko duzuenez, lehenengo irudia, ez da irudika txarro, baina gero, margosteko marrazkiak daude, 19 dira.
Beno, 18 gero bestea, agian ume bakoitzari bat eman alzaio eta gero ume guztion artean gelan hori sortzea, proposamen bat eta horrekin gela bakoitzean artelan bat sortzea. Ziurraski desberdinak aterako direlako. Ziurraski artelanaren barruan dauden irudi batzuk umeentzako ezagunak izango dira. Oso polita egiteko. Eta ja hor, bingo musikatua agian hau, justo nire txikitxoekin ez dago, baina hauekin bai, zuek ikusi adin bakoitzerako zer dagoen egiteko, baina bingo honetan ere, adibidez, leloak hitzekin, zirkorrika, horrekin bingo bat egitea, gero koreografia umeekin ikasteko, agian musikan egingo dute, gurekin tutoreoekin ere lantzea, gorputz hezkuntzan, omenaldi bat, omenaldia zergatik, ze bideoan zehar omenaldi batzuk egiten direlako, hori ere lantzea, azterketak euskaraz bideoa, nire omenaldia fitxa, horren barruan, zeo zer idazteko dago gero bidali dezakeguna. Eta nola ez, bukatzeko, iaia, petoa haiekin lantzea, agian sortuko dugu, zertarako korrikatzikirako, ezta, gainera pankarta eredua bat dago. Beraz, espero dut zuentzako erabilgarri izatea, bideo motz honetan goitik bera, gutxi gara bera, korrikarena, estekak beko partean deskribapena jarriko dizuet, eta ea korrikari etekin osoa ateratzen diogun. Benetan aurtengo irudia oso koloretsua eta proposada, disfrutatuko dugu. Beste bat arte...